Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera, iritsi da ekaina eta berarekin eguraldi ona, eguzkitako betaurrekoak, bainujantziak, sandaliak, soinekoak. Bai, ekaina baino, ze urtetako ekaina zari zara inigo? Mila bederatzi. Hemen zerua estalita dago, temperatura jeisten jarraitzen du, une batzuetan zaparrada trumoitsuak bota ditzakela esan digute, aterkiak behar ditugu eta ez sombria edo itzalkinak, Tira, utzi eguraldiaren kontuak alde batera, bestela astelena areko gorragoa izango da eta. Ziur naiz entzule asko gainera ajea pasatzen ari dira. Bereziki Jokin Altuna pilotariaren lagun eta senideak. Buruz buruko txapelketa irabaztea ospatzeko modukoa da eta. Neskatza duten mutikoak lotxatua disforia egatik basorik gabenean zuak ortuan todenak isilik. Bueno, bai, pilotazaleak ajearekin, baina urduinan ibili direnak ere, agian baita ere, Euskal Eskola Publikoaren festa izan zen, eta 32. edizioa Lurra Herria Eskola Errotu lelopean egin dute. Aldarrikapenak bai, baina festa pixka bat ere bai. Asteburua izan dugun musikazaleek ere izan dute aukera franko, Aiara Fest jaialdia Amurrion, Miramar Gauak Donostian, Izaroren bira amaiera kontzertua Beken. Eta Fermin Muguruzarena Mexikon, naiz eta hau goraberatsuagoa izan den ostiral gauean, Cuauhtémoc Iriko, Mexiko Iriko Multiforo Alicia izeneko areto batean egin behar zuen kontzertua, bertan bera geratu zen indar federalak eta lokalek elkarlanean egindako operatibo bat martxan jarri ondoren. Gazte bat, drogaz ditzen da, agrakoak, ikete terrorista bat, denak paperetan daude, zu, atrapatu arte, ikurrez madarikatua, ez duzu inoiz ezer ulertuko, zuretzat kalean gertatzen dena, beti besten arazoak dira. Baina asteburua pasa da, iritsi da astelena eta guk badugu zer ospatua izan ere gaurko egunez 1886an Guillermo Marconi italiarrak patente bat jaso zuen bere asmakizun batengatik. Irratiarengatik hain zuzen ere. Ez kara berriro ez tabai horretan sartuko, Zeinek sortu zuen irratia, Marconik, Teslak, Hertzek. Marconi Italiako posta eta telegrafo ministeriora hurbildu zen lehenik bere aririk gabeko metodoaren abantaiak erakusteko, baina ez zuen arrakastarik izan. Beraz, Erresuma Batuan jarri zuen arreta, bere familiak Londresen zituen konexioak erabiliz. Horrela ezagutu zuen William Priest doktorea, posta bulego naguseko ingeniari burua. Bere laguntzarekin bat 2039 zenbakidun Britainiar patentea lortu zuen, itsas zerbitzuen behatzaiak txonditu da geratu ziren. Ordura arte, itsasontzien arteko komunikazioa ikusizko seinaletara mugatzen zen, badibidez semaforen banderetara edo argi seinaletera. Beraz, egun hartan, Marconi eta bere patentea 23 besterik ez zituela gure mutiko hau heroi nazional bilakatu zen. Egin senak agintzen dizun hori ekiten duenak dauka bakarrik saiatzea sari ta egunen batia. Bagoazen italiar gehiagorekin gaurko egunez 1848an Giovanni Battista Donati kometa bat deskubritu zuen. Gaur egun Donati izenaz ezagutzen duguna. Argazki atera zioten, ordura arte ezinezkoa zena. Beraz, argazkian dugun kometa zaharrena da Donati. Kometa hitza latineko kometa edo kometes hitzatik dator. Hau, eraberean antzinako greziarako latinizazio bada eta ile luzea duen esan nahi du eraz. Gu, June, kometa gara.
Bale, ondo. Baina ez egin barre. Gustatzen zait. Joe. Gustatzen zait. Kometa hitzaren euskerazko lehen aipamena 1676ko Felipe Handiaren heriotzean poeman agertzen da. Beraz, idatzita leku askotan agertzen den arren, benetako kometa bat ikustea askoz zailagoa da. Badu ingurulatz bat menperatzeko premia, burruka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekin ta ekin bilatzen ditu, zaiatze hortan ezin gelditu, jakintza eta argia, bide ilunak nekez aurkitu, lege berriak noiz baiter ditu. 19. eta 20. mendeko idazlerik garrantzitsuenetako bat Mark Twain Halley kometarekin jaio zen. 1835ko azaroaren 30ean eta 1910ko apirilaren 21ean joan zen kometarekin batera. Urte bete lehenago, honako hau idatzi zuen bere autobiografian. Halley kometarekin monduratu nintzen 1835ean. Datorren urtean itzuliko da kometa eta berarekin joatea espero dut. Eta horixe gertatu zen, 75 urtetan, Halley kometa 2 aldiz ikusi zuten lurrean. Lehena 1835ean izan zen, eta bigarrena 1910ean. Urte horien artean kometa Merkurio eta Artizarraren artean egon zen, eta ondoren eguzkitik ahalik eta gehien urrundu zen, berriro agurtu gintuen arte. Hain zuzen ere, Mark Twain idazlea gure artean bizi izan zen denbora hartu zuen kometak bide hori egiteko. Eta kometan zeruan ikusgai, eta kometa bera zeruan ikusgai zela, 1910ko apirilaren 21ean bihotzeko baten ondorioz zendu zen idazlea. Berak iragarri zuen bezalaxe. That I may never know how far I can sometimes go, how far I can sometimes go, and while my boat is drifting away by the shore of Miami Bay, I'm still trying to figure out the end of what I was starting to say. Eskerrak idazlek jometek baino arrasto luzago guzten duten, Mark Twainek berak ere horixe egin zuen. Edo Adela Zamudiok gaurko egunez jaio zen Boliviar idazlea, Boliviako feminismoaren aitzindaria eta poesia zein narratiba generoak landu zituena. Kotxabanbaren heraldorako artikuluak idazten zituen, bere ideia aurrerako azalduz, adibidetzat har dezagun hau, gizon jaiotzea poema. Emakume argi batek hauteskundeetan ez du bozkatzen, baina sinadura bakar batekin ergelenak bozka eman dezake gizona delako. Voy a crear un canto para poder existir, para mover la tierra a los hombres y sobrevivir, para curar mi corazón a la mente, dejarla fluir, para el espíritu elevar y dejarlo llegar al fin. Boliviako biztanleriaren sektore garrantzitsuetan nagusi zen pentsamendu kontserbadorea zela eta askok ez zuten Zamudioren poesia ulertu, edo ez ulertzearen itxurak egin zituzten. Emakumeen askapena hitz egiteko zailtasunak izan arren, Adela Zamudiok erronka botazion bere ideia iraultzaileak ulertzen ez zituen gizarteari. Batzuetan, beste kolore bateko poemak idazten zituen. Muxukatu bere gorputza, zirrikitu guztiak zeharkatuz. Ezagutu zure Espainekin arropak ikusten uzten ez duena. Epa, Adelak literatura erotikoa ederki menderatzen zuen. I tell you I ain't lying. You know I can't stand it, you're running around, you know better, daddy. I can't stand it cause you put me down. Oh no, I put a spell on you. Giro erotiko honetan gaudenez, gaurko egunez 1974an Emanuel filma erotikoa estrainatu zuten.
Hego Euskal Herrian garai hartan agintean zegoen Espainiar frankismoaren zentsuraren ondorioz, filma erakustea debekatuta zegoen, eta horrexegatik jendeari Ipar Euskal Herriko zinema aretoetara joan zen. Zinemaz ari zarela horixe izango dugu gaur izpide puri-purian tartean, telesail eta pelikulak gomendatuko dizkizuegu eta. Eta estena jaialdiko antolatzaileekin arituko gara 17. edizioaren inguruan dituzten aldaketen eta ikuskizunen inguruan. Josune Belez den Mendizabalek Gasteiz anitza ekimena aurkeztuko digu, eta nola ez Palestinaz ere ariko gara. Eta Txillardegi eta Monzon Bergaran bi komiki aleren zozketak egingo ditugu. Entzuleok, ekainak 2 ditu gaur, eta astelena da ongitorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren egunon! Egunon! Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezeizarrandia egunon! Egunon! Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 9:12 garrena du goizak 10 eta 17 minutu laizter 18 izango dira, ekainak 2, gu 3, zuek 1000, urrengo 2 orduetan bat egiteko asmotan ongietorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Lau paret ez duen artean, gure aurpegiak beste batzutan bilakatzean, ezin dut ahaztu urteek idatzi duten dena, baina orain bada begiak irekitzeko unean. Ez zala zerua ukitzeko garen, bimuxu ematea falta da. Sara Zurzak Irijunen umeak kaleratu zuen ostiralean, joan den asteazkenean izan zen gurean, bi musu horren, bigarren kafeko bertsio akustikoare ondu genuen, baina Sara Zurza zuzenean diskotzar berri hau aurkezten ikusteko hitzordua, ekainaren 20an izango da, Donostiako kriptan izango den kontzertu, eta ondorengo festa zoragarrian, beraz, hortxe botatzen dizugu, akaso sarrera batzuk zozkatzeko izango ditu. Barkatu noiz bai. Eta asteazken honetan etorriko dena Bea Surmendi eta bere talde anglo-italiarra edo, Londresen bizi den talde italo-katalana hobeto esan da, ze gurean izango ditugu boskotean eta ederki prestatuta gainera, Bea Surmendiren lan berria ere aurkezteko barkatu, azkeneko asteetan Euskal Herritik ibili da eta hortxe izango dugu, bere azken lan hori aurkezteko hain zuzen ere, izenaren bila nabil, baina izenak ere ies egin dit, bere azken diskoaren izena, Euterpe, Enodia, ez, Bea Surmendirena. Bearena hemen txaurrean daukazu diskoa, Alduzu heldu?
asteartea. Hori da, asteartea, joi. Mentsi izango dugu. Kontoda ari zinela, abestien Bai, nire izenburuak. burura etorri zaizkite Euterpe, etorri zaizkite Enodia, baino horixe, Bea Surmendi ipatzen ari nizela, Bea Surmendiren Euterpe, Idoia Surmendirekin batera egiten duen kantu hau. Entzungo dugu gure maite duten tartean murgiltzeko. Y arrapatu naubertu igaro. June Romateti bar guren zina zure maite duta. Nire maite duta, egia maite dut igau etorri naizela, baina pentsatzen jarri naizela, eta maite dut idaztea, eta maite dut atzo nuela tarte bat idazteko, baina ez nire burua behartu nuelako idaztera, baizik eta atera zitzaidalako idaztea, eta beharra sentitu nuelako idazteko. Eta horixe da nire maite duta, normalean ez naiz jartzen, idatzi beharrezulako, ez. Orduan maite dut gogoa sartzen zaidanean idazteko eta egiten dudanean eta tartetxe dauka den hori egiteko. Gehiago galde daiteke? Bai. Idazten duzun hori kazetaritza girotik da, literatura girotik, prosatik, Poesiatik. Poesiatik. Bai. Hori ez digu inoiz Junek ez dara erakutsi? Ez. Ez du jende askok irakurtzen egia esan. Ari nintzen irudikatzen kolabo bat, ez zena existitzen, baina gustatuko litzaidakena. Dala Bea Surmendi eta Berde Prato. Yeah. Bai. Ikusten dut nondik zoazen eta nora iritsi nahi duzu. Bai, Bea Surmendi asteazkenan izango da hemen gurekin bigarren kafean, baina guk oraindik osatu behar dugu gaurkoa, biharkoa, eta gaurkoa osatzeko maite duten tartean ari gara, txatera begirare jarriko gara, hemen gorkak diogu, non guapok, nire maite duta da musika, zederra, musikerria deskubritzea, txarangak, bandak, Isidro Larrañagako ikasleak, June, larun batean ikusiko dugu elkar, reportaje polita egingo dut. Ondo, gorka, ea ikusten gehan elkar, ni bueltak ibiliko naiz Bilbon zehar, baina bai, ea ikusten garen. Zoko ezatzen da, larun batean, kainak zazpian... gure eskuk herri libre bat mobilizazioa antolatuta daukala, eta egun osoan zehar egongo gea han, goizetik badagolako plangintza osatuta, eta arratsaldean batez ere zita garrantzitsuena arratsaldekoa delako, 5:00 Lakasillatik abiatuko delako manifestazioa. Aste honetan ere hartuko dugu tartetxoa, gure esku dagoren aldarrikapen nazional hori eta mugarri den egun horren inguruan aritzeko, baina kainaren 7 itzordua Bilborekin, hementxe dantzan denok ondo, Goiuri margotu dituztu atzak, azkazalak. Bai, nire lagun Irenek margotu zizkidan larun batean, Izaroren kontzertura joan aurretik. Hementxe, azkazalak dio Gorkak hori da, bai, ulertu izu du Gorka. Inigo burua. Inigo burua. Burua handia daukat, nik ere. Hemen Pablo Zurutu zazen buru handia, baina orain nire, bai, posible da, nik ere almendra majoa daukat. Kripta non dago, kripta dago Donostiako erdigunea deritzon horretan, zentroan. Easo kalean. Hori da, Easo kalean, Francisco Escudero Musika Konservatorioaren nahiko parean esango nuke, horre suhiltzaien nolabait instalazioak ere inguru horretan daude Gorka, antxe. Oinez garraio publikoan idazteko, iristeko, oso ondo. Hemen diote June idazlea, bai, hori ezkenuen ezagutzen, eta orain deskubritu dugu. Nire maite dut kontatuko dizuet. Oso simplea delako. Bai? Maite dut konturatu naiz, inzentsua, ziensoa gustuko dudala oso, baina batez ere, behin bukatu denean, oraindik uzten duen usaina. Alegia, itzali den inzentsuaren usaina gustuko dut. Kerik gabe, baina ora irean geratzen denean usain hori, arrastori, bai, ondorengoa gustuko dut gehiago momentuko baino igual. Begira, tago gaizki. Bai. Eta pixka bat, baratxuriak xolomoari ematen dion zaporea berak gehiago gustatzen zaizula baratxuria bera baino. Justen esan bartzuela, gehiago gustoko dudala, baratxuriak ondoren uzten dizun atxa eta errepikatze joera hori, eta pentsatzen ari nintzen, hombre, igual ez Goiuri.
Jako ere, parekotasun hori ez dakit hain zuk diozun bezalakoa den. Vale, barkatu. Baina bai, Ari nintzen... onartuko dugu, bai. Vale, ados. Ontzat emango dugu zure Ondo. planteamenduri. Zein da zure maite dut hau juri? Bueno... Utzi pentsatzen, Txain, Utzi txain, pentsatzen. Nik uste Txain, tailara fest. bai. Nik uste tailara fest. A ber, ze jarriko dugun hemen. Venga, Oso azkarrak, Futboleko partido, nik uste hori. Azkarrak zaten zu, Txine, pixkate... Ez dago zuek baino listoa horik mundu honetan, Ja, nik ezer esan aurretik badakizuen, nik zer maite dudan, Ui! Ara? Etxerako bidean dena jasota Asmatu dugu! Asmatu Kroketa tirazi dugu, June. Que claro. zeruan akaso denak daude furgoneta barruan. Bai, asmatu duzu, ze larun batean Izarok beken eskaini zuen 0 de enero birako azken kontzertua. Gainera, kontatu zuen, denbora luze bat egongo dela holtzetatik urrun eta tira, berezia zen larun batekoa, genekien berezia izango zela, baina, bizi ondoren esan dezaket, are bereziagoa izan zela, oso kontzertu ikusgarria egon zen. Gauza bat esango dizuet, ni iritsi nintzen bekera, eta badakizuen nori izan zen ikusi nuen lehenengo pertsona. Lehenengo pertsona, Parkinetik ateratakoan. No. Iker Gurrutxaga. Ara! Antxe behartzen, gure musika aditu nagusiak nola ez, eta antxe topatu nuen, benetan ikusi nuen lehenengo pertsona, pixkat izketan aritu ginen, eta barrura sartu ginen, bazegoen 7etan ate irikiera, 8etan Olaia Intziarteren kontzertua, eta 9etan Izaroren kontzertua. Eta asko disfrutatu nuen Olaiarekin, eta asko disfrutatu nuen nola ez, Izaroren kontzertuarekin, negarpila bat egin nuen, hau ere ez da harritzekoa, ze horixe dan ere maite dute, ikustea zure lagunak hain arrakastatxu eta hain pozik holtza gainean, ze arratsaldean, ez badere berari ez nion idatzi nahi urduri egongo zelako, eta bere mutilari idatzi nion, eta esan zidan, lasai dago. Eta pentsatu nuen, ze ondo, ze Zagitzaz, 2000 pertsona egongo dira bera ikusten gero arratsaldean, hilabete askotako lana da, kontzertuak banekinik maila altua izango zuela ikuskizun aldetik, eta asko poztu nintzen, ez? Rantzidatenean, lasai dago, eta nik uste gero nabaritu zela, disfrutatzen aritu zela, eta kolaboratzaileak, hori ere maite duta hemendik, lehenengo kolaboratzailea kontzertukoa Jokin Pinatxo izan zen, eta Jokinek markatzen dizu hor maila bat sekulakoa, bere ahots zoragarri horrekin, eta Jokinek abesten du, eta gero geratzen zara pentsatuz, joder, eta nik hain gaizki zergatik abesten dut. Balin badago jendea ahots hori duena. Nola da posible? Bada posible. Eta gero etorri ziren, ez dakit Olat Salvador, Iuka, Miki Nuñez eta Martin Urrutia, Valeria Castro, Peio Reparaz, Olaia Intziarte noski, nola ez, Orekate Ixakoak ere hola kolaboratzaia bata bestaren atzetik, baina guretzat garrantzitsuena Janire, esan ezin. Gure esan ezin Antxe egon zen, Izarorekin holtzan, eta emozionatu ginen, izugarri, Janireren aurpegitxo hori ikustean oso pozik zegoen bera, abesten. Orduri, mukizu esan zidan, etzen nabaritu, eta... Kezkatuta zegoen horrekin, Gaixoa. Sekulako ilusia egin zidan niri ikusteak Janire holtza horretan, milaka eta milaka pertsonen aurrean, Izarok ere aipatu zuen bera aurkezterakoan, oso proiektu ederra zuela ez, Oio Ipurdia jartzen duen musika egiten duela, eta alexia, eta horixe, maite duta zen, eta azkenan erdi kronika izan. No dago, maite dut kronika. Kronikak maite ditu. Ilargitan astelenak zenbat astez atzera. Eta noski maite duten tarte honekin amaitzeko guk jo behar dugu Gasteiz ingurura dagoeneko horre ikusten dugu prest oso esna gaur Josu Pérez den zabal.
Kaixo, egunon, ez esan duzu, oso ez nagoela? Bai, oso ez nahiko zentzatut. Bai, Oso bastakenik, aktiba. erregulatu beharko dituzu, berri hoiek. Ara, Ez, nago pixkat, asteburuaren ajeakin, eta nire maite duta pixkat hortik handator, begira, eske gaur gaina esan behar nizuen, rollorik ez daukadala, eta, bueno, klaro, bai, ez dakar rollo askori gaur, eta... Zu beti duzu rollo asko, Bai, bueno, ez pentsa, baina, zuek ere enroiatzen zaete, orduan, ni beti hemen presnago, eta laur den olan inguru, eta entzuten zaituzten, digo, hauek kriston energia daukate, benga, ni bai, gora astelenetan. Bueno, beitu, Goiuri kontatu denan arira, nire kuadrillako bat, bai egon zen, Izaroren kontzertuan, eta justo atzo, bihali zituen bideo batzuk, eta bien artean, Janireren bat, esanez, ze ahots polita duen, eta, hori, egon zien gauza guztien artean, kolaborazio zaile guztien artean, hori nabarmendu zuela, beraz, besarkada bat Janireri, zuri esker ere bai, Inigo Asensio, hemen Gasteizen ezagutu nuena, ez? Egia da. Bere ahotsa bai ezagutzen nuen, bere proiektua, zuen proiektua bai, baina pertsonalki ere. Kulturgunean aritu ginen, eta gero, zuek nolabait, ze izen duen honek, herri batera zoazenan, hiri batera zoazenan, eta bertakoak etortzen zaizkizunen, anfitrioi lan horietan. Harrera egiten dizutenak, edo bai. Gero, afaltzera atera gintu zuen, nolabait, ordu horietan Gasteizen afaltzea erreixa etzen garaian, da lortu genuen, afari moduko bat osatzea. Eta osatu gainera, ze horregatzen zien lau pintxo hartu hemendik, ez da gizer, ematen zuen puzzle antzeko bat, ez? Ez zegoen razio bakar bat bitan eskatzea, ez zegoen. Zen ja? Bai, antxe zagutu zenuen Janire, eta... Bai, hasi que bezarka bat Janirentzat. Bai, gaur izan hitz egin dut berarekin, eta aje emozionala oraindik gainditzeko zuela, eta pentsatu dut, Izaroren kontzertuak aje emozional asko utzi dituela, eta Euskal Herriak gaur astelen pixkat baduela alde hortatik ere. Baina... Bueno, ajearekin, maitasunarekin ere lotuta, nere maite duta, gaurkoa. Zer eta, kostaldera jungarela familia osoa, familia esaten dudanean, familia da. Nere nebak eta euren seme alabak, ez da, nik 5 iloba ditut, eta oso gutxitan ikuste ditut. Ai, ama, eske umeek zenbat aktibitatea, zenbat jarduera eta zenbat gauza dauzkate, nik, holan, esaten nuen, izeba moloia izango naiz, atzerki egiten dut, nagusia naiz, ke ba, nago demode total. Eta, karo, gutxienez, urtean behin, ateatzen gara danok, nun baitera, txango bat egitera, asteburu osoa. Jolinez, eta, kostaldera junginen, iparraldeara, eta ze eguraldi kaskarra tokatu zaigun. Jakin badakit hemen Gasteizen, bero intzuela, krestonek aitzare bota zuen, paralizatu zuen larun batean izan zen, edo ostiral arratsaldez, paralizatuta iria, baina, honekin esan nahi duana, eta banoa zuzenean. Nere maite duta, baina nere hilobak ikustea, ez dut esan urtetik urtera ikusten dituala, baina bai, elkarbizitza horretan, asteburuko kaos horretan, ze nagusi dauden, eta zenbat aldatzen doa zen, eta, niri hori gustatzen zaidala, pixka nostalgia puntutxo batekin ere ikusten dut, baina, konbibentziako asteburu horretan, oso ondo pasa dugula, amaren urtebetetze oparia da, eta nire amak urteak betetze ditu abenduan, beraz, askatu ezakezu, agenda konjunto bat egiteko, 6 hilabete pasa behar direla, danok bat egiteko, eta orduan hori izaten da, guk pasatzen dugun asteburua elkarrekin. Eta, hortxe maite duta, hilobei zuzen duta. Ai, que moñas, txika. Josune Belez de Mendizabal, nik erantzuten diot nire buruari, eta nik egiten diot erreplika. Bai, eske nere barruan beste Josune bat dago, bai, itxiloia. Ja, holaxe. Ja, pres nago, espabilatu naiz. Look at me in the eye, look at me this time. Piskat nostalgik jarri naiz, bai? Bai, Izaroren... Jonaiz, astelenak kantuaren bila gaur astelena zelako, eta baia topatu dut hor lehen lan hori, eta joni agertu zaite mendik, eta... Alatu da Izaro, Wow. Ze joni... Zer?
Zer duzu? Kaliforniako kostakoa aterate zaion. Antxe ikasi zen, eta? I've been chasing pavements and the streets where Ba, Josune Belez de Mendizabalekin egingo ditugu urrengo minutuak, eta hain zuzen ere, ba, gaurko sarreran aipatu dugun bezalaxe Gasteizan hitza ekimenaren inguruan aritu nahi du gurekin Josunek. Bai, horrekin hasiko gara gaurko txiri buelta. Bueno, asteburuan gauza asko gertatu dira hemen Gasteizen, Nik kanpoan egon naiz, baina bueno, ja pixkat jantzitan ator, eta Gasteiz anitza ekimena larun bat honetan aurkeztu zen, bueno, pasaden larun batean, hemen Gasteizen, eta zer da? Bueno, auzoetako arazoei ikuspegi integratzaile batetik heltzeko sortu den dinamika bat. Bai? Hortxe, pertsona ezagun eta ez ezagun asko dira, auzo ezberdinetakoak, baina pixkat Gasteiz auzokide edo auzo mailan gertatzen ari diren zenbait arazoi esan bezala aurre egiteko sortu den taldea. Eta esan guzue, baina ze arazo, Errotako jaiak ere izan dira, aste honetan, Errota auzoa dago pega-pega eginda alde zarrera, eta bueno, gogoratuko zue, bestela nolan azkar baten esango dizuet, aurreko hilabetetan arazoak egon direla Errota auzoan, lonja okupatu batzuetan, sartu zielako, sartu zen jendea, etxe bizitzarik ez daukana, eta hortze pilatu zen nolabait pixkazikinkeria, gero, baten edo besten egon direla olako lapurketa batzuk, eta baina hau dana nolabait eraman da maila altuago edo komunikabide batzuk egiten dituzten oihartzun errazista hoietara, eta pixkat auzo hori, beste batzuetan ere gertatuko da, baina auzo horretaz pixkat hemen gertu daukadan auzo horretaz egingo dut, polizia areagotu da asako. Orduan, soluzioa, pixkat errepresioa eta polizi gehiago, ez? Orduan, Gasteizan hitza ekimen honen bidez, esan dute, salatzen dute, azken hilabete hauetan, gazteen kontrako diskurtso arrazistak biderkatu direla, beldurrak, eta estereotipo okerrak, ez? Eta, klaro, esan dizuedan bezala, zenbait komunikabidek hori handitzen dute, hazi egiten dute, auspotzen dute, eta arduragabekeri handia dela hori, ez? Elikatzea dituztelako beldurroiek, eta gero, hortikan ere, ezartzen delako arrazismoa, ez? Orduan, azken hilabete honetako egoera larriei aurre egiteko, poliziaz gain, bestelako pausuak ematea eskatzen dute, ez? Azken finean, polizia esku hartze hori gero eta handiagoa da, eta eskubideen urraketa ere hortxe dago. Eta eredu hori mahai gainean jartzeko beharra ikusi dute, beste zerbait egitea, zer eta bizikidetza arazo hoiei buelta emateko, beraiek prosatzea dituzte bitartekaritza komunitario bat, ez? Auzotarren artean sarea, zubi lan bat egitea ere bai, eta pixkat mezu xenofobo eta razista horiek ez normalizatzea, Noren kontra batez ere, babes askatzen duten errefuxiatuen aurkako diskurtsoak dira horiek, areagotzen ari direnak, eta orduan Gasteizko udalari, Arabako Foraldundiari, Eusko Jaurlaritzari zer eskatu diete, eskatu dizkiete baliabideak gizarte zerbitzuetan. Beraiek esanez, gizarte zerbitzu hauek kolapsatuak daude eta baliabide falta daukate. Beraz, hortxe ari dira Gasteizan hitza ekimen honetan, horretan lanean auzokidentzat eta sarea eta gure arteko ere bai zelan esan elkartasuna ere adieraziz, ez? Dana violentzia polizial horrekin ezin delako isildu edo mututu edo eskubide urraketa horiek egin. Beraz, hori larun batean Gasteizan hitza ekimenak aurkeztu zuena Gasteizen. Noiz eta Errotako auzoak izan direnean. Horri buruz galdetuko dizkie lagun batzuei, abertzen moz pasauten, egitaragoa baizenan hitza, denetarik zegoen, oso familiarra, gauez goizez, eguerdiz, eta argazkiren bat edo beste ikusi dut, alde zaharrean hor, baratza aretoa hainbeste maite dugun horren ondoko kalean, aldaben, ez? Eta,
bizi zebilen, beraz, auzokideak kaleatea dira, partekatu dituzten, euron gustuak, euron zaletasunak, eta hortxe ari da, ez, auzoa sarea egiten. Beraz, horren inguruan, enteratuko naiz gehiago, Gaur astelena izateko nahiko justu ibili naiz, baina bueno, bai nahi nuen komentatu hau gazte izan hitza ekimenaren berri. Eta beste zerbait ere badaukat esku artean, Bai? Begira, gaur beste zerbait ere ekarri dizuet, baina pentsatu dut, ai ama, nire lagun Gipuzkoarraiek, ez dia galduko igual pixkat, ni barrundia esaten dudan bakoitzean, zer da barrundia, nola azaldu? Bueno, udalerri bat da, Arabako udalaren kuadrillaren baitan. Kontua da, ni gaur hitz egitea noala datorren asteburuan barrundian egingo den ekimen bati buruz, eta esan dut, ai ama, baina kartela ez daukat mobilean. Baina ja, mobilean ondo dakizu bezala, nik gero eta gutxiago ikusten dut, orduan esan dut, bale, bai piniko dut ordenagailuaren pantailan, horrela irakurriko dut ondo. Bale, nola bilatuko dut? Pues jazta, Barrundia Palestina. Ara, Barrundia Palestina topatu danean, orain itxi dut, ai ama, ze tontis montis, begira, itxi dut, baina zegoen gauza bat oso graziosoa, eta ja, klaro, bilatzen duzunean, bilaketa Googleen, lehenengo ateatzen dena da, adimen artifizialak egiten dizun zea bat. Bai, orain bai. Konturatu naiz, Osea, pentsa, igual ja aspaldian dau, baina... Ze esango nuke, hilabete bat, aste batzuk, horrelako zerbait. Bale, ez nabilain gaizki, nere... Dietla hori da hilabetekoa, bizitzane orokorrean hartu horrela, bale? Hemendikan aurrera. Venga, Barrundia Palestina jarriko dut, eta grazia zerbait esategatik. Ipini dana da, pixkat nahaztuta nabilela. Bai ipini dit, Barrundia dela erkidego, en la comunidad autónoma de Álava, vale, dagoela, gero jartzen du Espainian dagoela bebai, dela, esan dut lehen, eta ez zaidaterako, ez zaidaterako orain hitz teknikoa, vale. Eta gero esaten dit, nahasmen bat izan daitekela Barrundia Palestina, edo errore tipografiko bat. Ze Barrundiak eta Palestinak ez dauka erlaziorik, euren artean ez dago erlaziorik. Jartzen dialako Barrundia dela Espainiako toki bat, eta bestea beste leku batekoa. Hauxe grazia, holan ez, Barrundia Palestina, nik hori jarrita, Googleen pentsatzen nuen agertuko zitzaidala, asteburu honetan, ozaetan egongo den Palestinaren aldeko egitaragua, baina ez zait hori agertu. Hala eta guztiz ere, adimen artifiziala, gauza bat esango dizut. Ez da errore tipografiko bat, ez da nahasmen bat, ze Barrundiak Palestinarekin badauka erlazioan, eska. Bai? Den adimen artifiziala, baina dena delakoa. Bai, ze asteburu honetan, badago ere bai zer ospatu, Barrundiako udalak, Ozabetako udalak gure garaion sorgin maitagarri hoiekin antolatu dute asteburu bat Palestinaren inguruan eta Palestinarako bertan egingo den guztia, jasotako dirua eta materiala dena delakoa, ara bideratzeko asmoz, baita ere kontzientzia areagotzeko asmoz. Baina nik kontatu baino, nahiagot igual Amaiak kontatzea, Amaia Garaiongo kideak, berari eskatu diot, gaur goizean eskerrik asko neskak beste behin, azkar baten bera kontatzeko, zen nahiago dut, beste ahots bate kontatzea, beraiek barruan daude, urtebete daramate sinatu zutela bertako udaletxearekin hitzarmen bat, zerbait egitearen alde, eta zerbait hori materializatuko da, gauzatuko da, asteburu honetan. Amaia, aurrera. Egunon. Barrundiatik kontatzera gatoz, asteburu honetan Palestinarekin elkartasuna adierazteko Barrundia Palestinarekin ekimena antolatu dugula. Hau dator pizkatxo bat, egoera larri honi erantzun bat emateko asmoarekin, eta baliabide ekonomikoak batzeko helburua jarri dugu momentuz, baita. Gure arteko kontzientziazioa egin eta aldi berian ahalik eta diru gehien batzeko, gero arutza bideratzeko. Hau pizkat hasten da, orain dela urte eta piku herri mailan manifesto bat onartu zen,
manifesto bati baiezkoa eman genion, baina gero ordutik ona ez gendun ezer egin. Eta Palestinaren aldeko plataformako kide batzuk esan ziguten, ze gogo edo ze indar geneukan zerbait antolatzeko, elkartasuna adierazteko baita ere, eta beste modu baten zerbait egiteko. Eta horrela hasi ginen, lantalde bat sortu genuen herri mailan, gaude 5 emakume elkarrekin burubelarri, zer antolatu pentsatzen, eta azkenean baita ere Bilboko sare lesbianistako kideekin batera, haien laguntzarekin osatu dugu programa oso polit bat, eta hasiko da larunbatean, Arrotasonik ez genozidioa lemapean pelikula bat ikusiko da, mundu mailan egiten dan Queer Cinema for Palestina festivalaren barruan antolatzen dana da, eta Euskal Herrian, Osaetako Otaz auzoan, Garaioneko espazioan, ikusiko dugu pelikula bat. Orain justo bikoizketa lanetan ari gara, itzulpenak eta subtitulo lanetan, baina larunbat arratsaldeko 7:00 prest izango da. Eta igandea, egun osoko ekimenak antolatu ditugu iganderako, hasiko da goizean goiz 11:00 ustu ganbarak bakoitzak etxetik daukan erropa soberan daukana txukunena karri eta salmentan jarriko da, prezio simbolikoetan, baina hor batzen den diru guztia aldi berean Palestinako kutxara joango da. Ondoren aurrentzako edo horrekin batera mosaiko handi bat egingo da, goizean zehar. Eta aldi berean izango ditugu hitzaldi politikoak, 100 años de conquista Palestina izenburupean, eta beste lantalde bat animatu da meditazio zabailo bat antolatzen, eta ere, goizaldean. Ondoren, izango dugu aukera palestinar dantzak ikasteko, eta Jamel JM etorriko da, Dabke dantzak erakustera, hori eguerdi aldean izango da, eta ondoren, Barrundiako daukagun dantza talde gaztetxoak, egingo du baita ere bere erakustaldia. Eta dantza egingo dugu palestinar estilora eta euskal dantzetara. Eta gero baskari bat izango dugu, danontzako txartelak daude, deitu eta hartu zure txartela. Eta baskalostean, Iruñako eskabide taldea animatu da, baita ere euren elkartasuna adierazteko gogoz eta animoz, eta euren kontzertu bat izango dugu. Azkenean nahi duguna da jende ahalik eta gehien batu gure inguruan, laguntza ere behar dugu, bolondresak eta daudenak azokan egoteko, txondan, baskaria prestatzeko, edo pelikulan ere egongo da lanen batzuk. Eta, azkenean jendea batzea eta dirua batzea baita ere, sako handi bat egiten dugun, Palestinaruz bideratzeko. Eta holaxe hori da gure tantatxoa, egoera larria honi erantzun bat emateko. Eskerrik asko, eta hurrengo larun bat eta igandean, Barrundiako osaetan egongo gara zuen zai. Mila esker, ondo izan. Eskerrik asko zuei eta itzordua hor garbi, hainbat itzordu ere gauzatzen ari dira Euskal Herrian, joan den larunbat honetan, igandean ere Donostiako alderdi ederren konzentrazio eta bateratze eta nolabaiteko performance kritiko ederra osatu zuten, eta tira bagabiltza borrokan Palestinaren sarraski eta genozidio horren aurka gure txikitasunetik egiteko dagoen gutxi hori eta presio hori osatzen aldugun bezala, Josune? Bai, hala da, eta, hemen gonbidapena egin da, parte hartze modura, hau da, publiko moduan, aizialdi jardunak izango dira hauek, baina bolondresak ere behar dira, eta, antxe egongo gara, bai,
larun batean ezin izango dugu, hori ere ja justifikatzen nahi naizen ere burua zergatik eta, bueno, estena hasita dagoelako, hor zuen inguruan Gipuzko alderagoaz, estena jaialdira, eta hau da, Oreretan, Oreretan izango garelako, Ane Gebara eta biok crazy egiten. Badakigu, ze... Zua gurtu eta boletinaren ostean, goizeko 11etan, Helene Karretu izango dugu gurekin, hain zuzen ere, estena jaialdiaren inguruan, Ze ondo! edizionen inguruan aritzeko, Josun, ez uste duzu? Bai, ez, baina nik esaten hain arraroa da, Arabarro jutea Gipuzkoara antzestera, ze benetan zaila daukagula, toma, hemen botaut, ez zuei, baina bai, oso zaila izaten dugu benetan, orduan oso pozik gaude. Helene Karreto gure laborategian sartzen ari da, eta esango diogu, Arabarrok eskertzen duzuela, Gipuzkoara antzerkia egitera etortzea. Oantxe esango diogu. Bai, eta, estenarekin in love gaude, aspaldian ere izan ginen, beti gonbidatzen gaituzte, lagunak eta kideak ditugu, beraz, pozpozigoaz, eta hori larun batean izango da. Kriston programa dago, hemen egon naiz ikusten, baina, zuek ja lehen eskuko informazio izango duzue jarraian, beraz, nik ja txiton egingo dut. Josune Belez de Mendizabal, Fernandez de Garaialde, muxo ondi bat, Gaziz inguru hortara, eta Laizter zuen inguruan arituko gara izketan, baina ja zu hemen egon gabe. Ai, horrela ematen dute famosoa eta guztiaz. Bueno, venga talde, asteazkenen arte. Agur talde. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 10:52 minutu ditugune honetan, egin bar dugu zozketarako tartea mentxe bigarren kafean, eta zozketaren, ez dakit, esango dugu, komikiaren zozketa egiteko kantuaren bilen, eta hementxe. Hemen performance egiten ari direnak Goiuri eta June, Txillardegi eta Monzon Bergaran, Komiki Filmsek eta Kote Kamatxok osatutako Txillardegiren inguruko komikiaren 2 ale sinatu ditugu, iriki lehenengo hori, June. Baina hori sinatutako da edo gurea da? Hori gurea da, zuk baduzu sinatutako bat? Ez, hau gurea da. Rodeta daude. Sinatutakoak benetan, ez dago sinatu. Guri ere oparitu zizkigu, moreta dauzkagu, ados. Aizue... Zeu, zozkatutu behar genitula guk eduki gabe aletxoak guretzako? Ni presneuen ere azozkatzeko, baina gero Kote Kamatxo oso eskuzabal etorri izan, desantzuna ez hau zuentzako eta hau entzulentzako. Eta utzi zituen 2 ale sinatuta, bere sinadura zoragarri batekin, ilustratzaile handien joera horrekin, eta zuen artean zozkatu genituen, sare sozialen bitartez, eta irabazleak zein diren esan berra hau. Erabaki dut gaur enintzela zuetaz fio. Zozketetan izaten da, esku inusiente bat edo eskatzen da, ez? Nik sartu behar ditut boltsa batean partaide guztien izenak, eta 2 hauetako norbaitek atera behar ditu, eta enaizen bate zuetaz fiatzen, webgune baten bidez egin dut. Bale. Erakutsiko dizuet. Superita. Bai, eta orduan, ikusteko ez dudala tramparik egin hemen, erakutsiko dizuet pantailan, zozketaren emaitek. Ez dut topatu euskarazko webgune bat zozketak egiten dituena, baina, hortxe... Ginen euskarazko webgune. Ez, eskuak zineten zuek, eta enaiz zuetaz fia. Bai, askoz fiagarrigoa da, Jeff Bezos... Google esatea egin zozketa. Dale. Sortea 2, esan diot. Sortea 2. Bai. Bizka kutrea, bai. Baina nik erabilizan dut asko. Hori... Baina balio du, eta orduan hementxe pantailan ikusten ari zarete, eta esan egin beharko ditugu nortzuk diren irabazleak, ze 2 ale direnez 2 irabazle ditugu, eta lehenengoa da abildua Malentxi eta bigarren irabazlea da abildua Daniel Mari Gidoi Bajua. Bai. Malentxi eta Daniel Mari zuek zarete irabazleak, harremanetan jarriko gara zuekin, eta ala kontatuko diguzue zelbidetara. Helarazi behar dizkizu egun ale hoiek. Idatziko dizuegu, Bai, hori da, harremanetan jarriko gara, idatziko dizugu. Txalapartaz ez dugu dingo lasi. Oindik ez bintzat.
Gure txatean Josune Txidalekun egongo da, galdetzen du Gorkak. Bai, Josune Txidalekun egongo da, Gorka. Noski baietz. Gorka saiatzen nahi da, pixkanaka galdera ezberdinen bitartez aber informazio gehiago bateatzen duen, ez? Saioaren inguruan. Edo informazio guztia duko. Dendena ez zokiko. Enuk esango dendena duenik. Guk informazio guztiare ez daukagu, Ikiri Barluzean muruak esan zigun hainbeste tarterekin aurreikuspenak egitea, komplikatua zela. Beraz, ez dakigu zer esan, baina niri aplikazio batzuk esaten didate, datorren ostegunean ekainaren 12an euraldi edarra izango dugula. Bueno, nik aplikazio bat erabiltzen bari badut, zozketa egiteko oso gaizki, baina zuk aplikazioak erabiltzen badituzu, eguraldi iragarpena irakurtzeko, hori onartu egin behar dugu. Ados. Ez dagat besterik. Ikiri Barluzean muruak esan zigun, 10 eguneko aldearekin, a ber, espero genuen bizitzaz, orduan, zerbait eutxi behar diot, norabait begiratu. Goiuri guk bazpare, leheno aipatu ez du bekenez, batzuk oso ondo kantatzen zutela eta beste batzuk gaizki kantatzen degula, bazparez kantatu egun horietan. Listo. Zoiztua. Nik ere ez dut kantatuko, bazpare. Ados. Bueno, informazio guztia kontatzen joango gara aste honetan zehar, entzuleok, lasai, eta egunero esaten dizugun, egunero, azken egunetan tarteka esan dugun bezala, entzuleok batzuk idatzi duzue, gurekin 1000. Saio ospatu nahi baduzue, arratsaldean egingo dugu, Txidalekun, saio berezi eta festa, bidali email bat, bigarrenkafea abildua, gmail.comera, eta guk gonbidapena helaraziko dizuegu, zuetako batzuei behintzat, dendenak abitzen ez pagara, basi barko dugu murrizten, baina momentuz toki batzu gorde genituen zuentzat, eta baditugu oraindik eskuragarri. Hortxe gozatu dugu Body and Soul Coleman Hawkinsen kantua, eta bagoaz segituan azken ordukoaren bila, estudio zentraletara goizeko 11 hortxe bueltan ditugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Entzuleok segunduak besterik ez, eguerdiko 11 izateko, eta gu bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara. Antxe, gure lankide Oñatz Aizpuru prest dugu, eta Oñatz, egunon? Ikusiko dugu segituan Oñatz Aizpururekin harremanetan izateko moduan otegaren, baina esan da bezala guk azken ordukoaren bila egin nahi dugu bidaia segituan, eta laizter izango gara preste horretarako. Orain bai, Oñatz Aizpuru, egunon? Egunon bai, bigarren kafeko lagunok, egunon entzule guztiak. Tira, kexa baten ingurukoa ditugu albiste azken ordu hauetan, hain zuzen ere, plataforma batek Osakidetzaren barruan zainketa paliatiboetan eta bereziki etxetara zainketa paliatibo horietan, alegia pertsona bat bere bizitzaren azken fasean dagoenean laguntzera asistentzia egitera joaten diren profesionalen gabezia salatu baitu. Faltan, botatzen dugu du izena plataforma honek eta hautsak arrotu
sartu dira. Osakidetzan gaixotasunean ondoren bere bizitzan azken momentuetan asistentzia ematen duen talde honek gabezia oso handia dituela ohartarazi du. Kasu zehatz bat dakar salaketan. Pediatriako paliatiboen mediku eta profesionalen taldeari pasa zaiona. Kontua da, mediku haietako batek kexa adierazi du 4 urteko haur bat hiltzen ari zela bere ordutegitik kanpo laguntzeagatik kargua hartu diotelako eta baja hartzea erabaki du. Kasu honetan, sailburuak erantzun du Radio Euskadin egindako elkarrizketa batean, ez dela halakorik izan eta kontua dela edo kontatu duena ez dela guztiz zuzena izan. Bueno, izatez goizeko 8:00 arratsaldeko 3:00 egiten du lan talde honek eta bistan denez ez da batere lan erresa eta falta motatzen dugu aipatutako taldeak eta baita pediatra honek ere esan du paliatiboek ez dutela ordutegiez ulertzen eta euren borondatez joaten direla etxeetara kasu honetan hiltzen laguntzera. Bueno, 4 urteko neskato bat hiltzen ari zen eta bere etxean aritu zen laguntzen lantalde hau goizaldean eta haien ordutegitik kanpo eta askotan egiten duten moduan eta kargu hartu diete. Hau esan da nolabait esango dugu euren baliabide faltaren azken muturra eta guztia bankaz gora joan dena. Kexa egin dute eta orain eztabaida mai gainean jarri da ikusi beharko da ordea bazenorako erantzunak etortzen diren. Momentuz esan dugu sailburuak hitz egin duela eta honek enpatia hitz egin ordez esan du kantaturreko hori ez dela guztiz zuzena izan. Ikusiko dugu zertan ematen den eta gai hau saiatuko gara lantzen datozen orduetan gurean ere. Bestalde esan gaurkoan ela sindikatuak bere kongresua duela martxan jartzeko eta Bilbon egingo duela Euskaldunan Michel Lakuntza eta Amaia Muñoak hitza hartzekoa dute eta nolabait sindikatuaren lan ildoak eta urrengo erreferentziak aipatuko dituzte hauek kongresu federala kasu honetan ela Euskal Autonomia Erkidegoan 104.000 afiliatu ditu eta delegaritzetan 140 ordezkaritza. Langileria antolatu, gizartea eraldatu, leloa hartuta martxan duten aipatzen ari garen elako ordezkariek gaurkoan hori martxan jartzeko. 11:03 minutu dira lagunok, hauxe beraz, momentuz kontatzeko genuena. Eskerrik asko oinatze Aizpuru, guerdiko 12:00 informazio gehiago izango dugu hementxe Naiz irratien, baina guk bien bitartean aurrera egin behar dugu, aipatu bezala, gure hurrengo gonbidatua dagoeneko hementxe laborategian dugu eta preste. Cedo torreiro da festa, eu fosse sempre a primeira en sacarei a bailar os mociños, mociñas desta noite mesta. Se debullase as espigas, coas uñas longas de gata, era hortazo apañase as espiñas e a mala erva que me mata. A miña tatarabo estaría contenta. Agendei begira jartzen garenean eta asteburutan utxuneak ikusterakoan, askotan bakoitzaren herrietako zein inguruko herrietako programazioak begiratzen ditugu. Zineetako kartelerak edo antzoki ezberdinetan dauden kontzertu eta antzerkien egitarauak errepasatzen ditugu goitik bera eta horien artean topatu dezakegu aste honetan ez dena jaialdia. Hartu zuen agendak. Hilaren 8 Orere eta Renteriako artestenikoen jaialdian beste era batean ikusteko zail izango genukeen programazio hildoa ikusteko eta gozatzeko aukera izango baita. Maiatzaren erdialdean aurkeztu zuten 4 eguneko egitaraua eta egun hauetan amaierako ukituak emateko heldi momentua iritsi da. Antolakuntzan lanean dabilen Helene Karreto dugu gaur gurean jaialdiaren inguruan hitz egin eta oraindik ere entzuleak zalantzako aldin baditu bertaratzeko gogoa izan dezaten. Egunon eta ongi etorri Helene. Egunon. Bueno, Helene, lehenik eta behin hemen 2 galdera egiten dira normalean elkarrizketatu guztiei, baina 2 horiek goiurik egingo dizkizu eta gero ja sartuko gara elkarrizketarekin. Oso galdera garrantzitsuak dira, Nik 2 egingo ditut, baina zuk bat erantzun horrekin konformatzen gara. 2 galderak dira. Lehenengoa,
ea nola irudikatzen duzun, edo nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta, zure funerala. Eta bigarren galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatuko dut soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Etapa izan daiteke aste bat, 2 urte, 4 urte, baina etapa zehatz bat izan behar du. Galdera da, ea, zain etapa aukeratuko zenuken gero zineman ikusteko. Esan bezala nik egin ditut biak, hiletarena eta zinemarena, eta zuk aukeratu bietako zein erantzun. Hiletana. Ole, ausarta, bale. Festa bat, igual, imaginatzen dut. Dantzariana, eta, gustoko jaten igual, jentiak dantzatzea, eta hola noroitzea. Pixkat, nik uste hori. Festa giroan, aurrekoan entzule batekin izketan ari nintzen, eta esan zidan, bueltak ematen aritu naiz zuen hiletaren galdera horrita. Baita, esan zidan, bida, nazkatuta nago, ezkontzetan, dirua jarri behar izatez. Erabaki dut, nire hiletan, kobratu egingo dudala. Baina, esan nion, baina, hilda egongo zara, orduan, zertarako. Eta esaten zidan, zala, mendeku gutxa. Nire oso logiko ere zait. Bai. Eta garestiak dira, Eta hori guztia ordin du, berda? Jesus erakatu zuten da, Elizak dirua kobratu jarraitzen du itzorduako itzen. Uste dut, leku naturala dela diru hori bideratzeko. Eta uste dut unea dela galdera serioagoak egiteko. Lokatzetan sartu aurretik. Bueno, joango gara gaira hobeto, estena jaialdiaren 17. edizioa edo irakurri dezakegu sareetan 17. edizioa, ezta? Beti dudatan gabiz, Aurrekoan ere aurkezpenan ezen gino 15, edo ez, 17 da. Baina duda dekogu. Eta nondi dator jaialdia, nola sortu zen jaialdi hau? 2008an sortu zen, Horeretan, Mikel Azulo Zizte elkartea, kultura elkartea eta Horeretako Errenteriko udalaren laguntzaz. Eta, bertan arte estenikoetan ibiltzen zian batzuen artean sortu zen. Eta, azkenean horrelako txokoak edo tokiak sortzen dira helburu batzuei tiraka. Zein dira estenak berak dituen helburuak agian aldatu dira ere hasieratik ona? Nik uste mantentzen diala bastante. Hasierakoak eta forma edukietan eta egiteko moduetan arrizkatzen dien talde, proiektu, sortzaileei plaza emateko gune bat izan da beti helburu. Eta hor sortzen diren esperimentazioa eta hausnarketa espazioei bidea ematen jakie, bai. Sarreran aipatu dut, Helene, agian agenda ohikoetan ikusten ez diren antzerkiak edo ikuskizunak ikusteko aukera egoten dela hemen. Josunek ere aipatu du Arabarrak utxitan egoten gara Gipuzkoan antzerkia egiten. Utxune hori nabaritu zen sorreran edo nabaritzen da gaur egun eta horregatik jarraitzen du bidea? Ni sorreran ez nintzen egon, orduan ez dakizazki nola izan zen. Kontuek ere etziguten ematen, ez? Baina utxunea sentitzen da, eta nik uste sektorearekin berbain da ere sentitzen dela. Eta da, beste espazio bat, beste gauza batzuk egiteko, eta utxune hori pixkat betetzeko. Gaur egun jarraitzen da utxune hori nabarmentzen estenan. Bai. Eta, urtez urte 17 urte dira jadanik lanean estena jaialdia aurrera ateratzeko, beti gertatzen dira aldaketa ezberdinak. Zein dira agian aurten nabarmenduko zenuken aldaketarik egon bada? Aurten abono bat sortu dugu, 15 eurotan kasi pieza guztiak ikusteko aukera egongo dana, hori berria da, ez dugu inoiz egin. Eta gero estenakide figura egontzan bere garaian eta berreskuratu dugu. Orduen, abonue erosten da bienek jadeki aukera estenakide dia, eta estenakideak izan dira pixkat babestu da bienak eta lagundu da bienak jaialdian antolatzen urte guzti hauetan zehar. Eta gero bertan ere inalko da estenakide. Egun hauetan, aipatu dut, maiatzaren 17an aurkezpena izan zen, eta 5-tik 8 izango da egitaraua bera. Maiatzaren 17an aurkezteko ere egin zenuten ekitalditxo bat, ezta? Polita izan zen arratsalde hori. Nola joan zen arratsaldea? Normalean prentsa aurreko ohiko bat iten dugu,
eta pixkat pentsatu ginen buelta bat ematea, eta prentsa horreko hori, edo komunikazio hori herriarekin eitea. Eta bi piezatxo ekarri ginu zen, bat jaiaiai irrintzi taldeak eindakua, eta oso guai egon zan, horrekin ireki ere intzan, gero pixkat programauk aurkeztu zan, eta ondoren Idoia Tapiaren Alternation pieza ikusteko aukera egon zan, eta pixkat elkarrekin sozializatzeko aukera ere egon zan Mikel Azulon, ze barriro zabaldu da Mikel Azulo, eta oso guai egon zan. Hemen, behin baina gehiagotan aipatu dugu Mikel Azulo, eta nik noski bai jakin badakit zer den entzulentzat zer da Mikel Azulo? Kultur garaikidea sustatu dauen espazio eta elkarte bat izan da. Eta orain urte batzuetan egon da itxita, baina aurten ere berriro ireki dabe eta hor sortu zanez estena, erabaki dugu programazioaren parte bat bertara eramatea. Eta, programazioa aipatuta bai sartu nahiko nukela pixka bat, pixkanaka egunez egun aztertzen, ekainaren 5 hasiko dela esan dugu, ezta? Bai, txuletatarako dut ez konfunditzeko. 5 Mikele Urrozek ingo dago mendia pieza, Niesen kulturgunean, 8 gero ja hori osteguna da. Kainaren 6 Formula Horategiak Eriotzak Eduardo du izena 7 ere antzestuko du, da poesia ez errezitaldia Niesen kulturgunean, eta 8:30 Lekona Fabrikan Marizaunka konpainiak erreka ondoan bigezur pieza dantzatua, antzerki dantza da. Gero 7 12:30 kaleko zerbait egongo da, ibilbide bat egongo da horietako kaleetatik zehar. Zangoango teatro paso a paso la mirada nomadaren bitartez. 6 Pez Limbo Daisy Crazy. Eta 8 Las Nenas Theater proiektuaren Torcides eukingo dugu ikusgai. Eta gero ja bukatzeko ekainaren 8 Herri Arte Eskolako antzerki talde gazteak, ametsak eta motorrak antzestuko hau 6 Niesen kulturgunean, eta amaitzeko 7:00 Lekona Fabrikan Rosa Romeroren Soiun baile ikusialko dugu. Programazioa arratsaldero behintzat beteta izateko moduko programazioa dugu. Aipatu duzu azkeneko egunean Herri Arte Eskolako antzerki taldeak ere parte hartuko duela. Nola daude gazteagoak dira, agian lehenengotako antzerkia bat egingo dutena horrelako jaialdi batean? Bai, aukera luzatzean superpozik hartu zabien ideia, eta animatu zian, oso animatua dira. Supongo orduri dauzela, baina, plaza oso polita da eurentzako ere, euren herrian, eta aukera izatea guai dau. Eurek izango da, baina, supongo. Jaialdian zehar, zuek sareak asko mugitu dituzue batez ere jaialdiaren berri emateko, baina sareetan badaude berezitasun batzuk, sartuko bazarete Instagramean edo ikusiko duzue, argazki ezberdinen bidez eman duzuela aurten bai ekitaldien eta informazio ezberdinaren berri, ze argazki mota izan dira hauek? Azkenean sorlekura bueltatzen ginean ez, Mikel Azulora eta pixka sorlekura estenaren hasierara edo, gure txikitako argazkiak eta bideoak aukeratu ginu zen komunikazio kanpaina iteko, eta oso guai egon da. Eta perfilean dagoen argazkia ere igozten duten momentu batean galdetuz ea nor zen, ea asmatuko zezaken norbaitek zein zen, jadanik esan daiteke nor den argazkikoa? Bai, ustote baimena, ez dut uste zerretuko danik. Lantaldeko, argazki guztia die lantaldeko jenteanak, eta justo argazki hori da June Monroiena. Dala komunikazioa eramaten dagoen pertsona. Sartzen bazarete Instagramean benetan zoragarriak dira argazkiak ikusi daitezke bai mozorrotuta pertsona ezberdinak, dantzan beste batzuk. Erantzunik jaso duzue hauen inguruan eta jendea galdetu dizue? Taldean ez da ezer komentatu WhatsApp taldean, ez gara elkarrekin egon azken astean, baina ez dakitzen nik sareak ez duaz eramaten, baina galdetuko da. Aipatu duzu hasiera batean, baina hobeto kokatzeko jendea, hauek ikusteko sarrerak erosi beharko dira batzuk, jaialdiko antzerki hauek ikusteko, erosteko moduan daude jadanik, noski,
webgune bidez, ezta? Bai, estena.eusen edo Oreretako udalaren kultura, sarrerak erosten dien webgunean. Uste dala sarrerak.errenteria.eus. Bai, horrela da, bai. Badira, esan duzun bezala, sarrerak erosteko, baina bonoa bera, 15 euroko bonoa da, ezta? Bai, hori da, eta horrekin ustot pieza gehienak ikusi halko diala, bai. Ikuskizun hauetara noski deialdia egiten diogu bertaratu nahi duen orori. Zer esango zenuke jendeak ikusiko duela bertan edo nola laburtuko zenuke agian ez denan biziko dena? Beti esperientzia bada, guretzako ere bai. Guk aukeratzen dugu benetan, guk nahiko ginuna ikusi. Orduan, espero dugu super ondo pasatzea, eta pixkatan hitza dia, beti bebai saiatzen gara anitza izatea, gauza ezberdinak ekartzea. Urterik urte beti ezberdina da, batzutan tailerrak antolatzen dugu, beste batzutan ez, sormen bekak, aurten programatu dugu dana, eta, ze iritzi dauen, baina, gogotxu gauz. Aurreko urteetara begira jarriz gero ikusi daiteke agian, badaude drag show ezberdinak, ikusi daitezke irudi zoragarriak egia esan eta kalean egindakoak. Aipatu duzu aurten kalean izango dela ekitaldi bat, zer izango da hori edo zer bizituko du bertara joaten denak? Ustot txoko ezberdinetatik izango ale ibilaldi bat, eta bertan konpainiak esperientzia berezi bat bizitzeko aukera emongo dozko, horri txiko. Helene, mila esker hau guztia honak hartzeagatik, azkeneko galdera bota nahi nizuna edo da, oraindik egongo dela, sarrerak salgai daude oraindik, eta aukera dago bertaratzeko, jendea egongo da zalantzan bertara joan edo ez, zer esango zenioki zalantza duten horiei guziei? Estena beti izan da zerbait arriesgatua, orduan etortzeko arriesgatzeko, eta euren burua ez dakitua sorprenditzen izteko. Mila esker Helene, eta ea ondo doan aurtengo saioa. Tauxiberutarra, neska xarmanta daukat tauxiberutarra, hitz gutxikoa baina da nere perra, hitz gutxikoa baina da nere perra. Nere porru saldata bere xingarra, nere porru saldata bere xingarra. Nere porru saldata bere xingarra, nere porru saldata bere xingarra. Amodioaren bila zazaia lapurdin, amodioaren bila zazaia lapurdin, frantsesatutik ez da euskara erdipurdi, frantsesatutik ez da euskara erdipurdi. Elkarru lertzako aizen bat izerdi, elkarru lertzako aizen bat izerdi, elkarru lertzako aizen bat izerdi, elkarru lertzeko aizen bat izerdi. Bizkaitarrak esan zin amabitan txosnan, bizkaitarrak esan zin amabitan txosnan, topatu ezinikan azteko merillak, topatu ezinikan azteko merillak. Ezpanekien zan jeka txosnan, ezpanekien zan ernaieko txosnan, ezpanekien zan jeka txosnan, ezpanekien zan ernaieko txosnan. Baxena farroako mutila baigorrin, baxena farroako mutila baigorrin, patxar gehiagia danzuna bixentanin, patxar gehiagia danzuna bixentanin. Gaur ez bexamelik, ez da ere pastelik, gaur ez bexamelik, ez da ere pastelik. Ai bexamela eta pastela, ai bexamela eta pastela. Gipuzkoan eska bat txotxeti txotxera, Gipuzkoan eska bat txotxeti txotxera, zintzurra bostitata mazaiak epelak, zintzurra bostitata mazaiak epelak. Etxera bidean bota zidan pela, etxera bidean bota zidan pela, etxera bidean bota zidan pela, etxera bidean bota zidan pela. Baneukan eskafin bat ederta nafarra, baneukan eskafin bat ederta nafarra, janetan giri batekin liatu zana, janetan giri batekin liatu zana.
Zuzenenak ez zirena berbakarrak, zuzenenak ez zirena berbakarrak, zuzenenak ez zirena berbakarrak, zuzenenak ez zirena berbakarrak. Goizeko 11:08 zuzenean gara, hementxe bigarren kafean eta galditu digute, ala zelako bertsioa zeinena da, ba hemen Mirua, Kiliki eta Xabier Leturia batuta, zazpiak bat, hiru izan hauek esan ditut, ba hemen jende gehiago dago saltxan, Bueno, Mirua tarrak noski, esango nuke soinua maixak joko zuela, erdi Mirua tardaukagu ja azken gare hauetan, eta ez da gizien gehiago ondaiteken hor, baina Miruak Miruenea kaleratu du, eta sorpresa festa bada, salda badago dagoeneko duela aste batzuk ezagutu genuen. Gabeko dela, batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizera, goizero, batzuetan erota bestetan bero. Onkiotan bezala, txarra den lekuan nona ere bada. Da honean bale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Da honean bale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Pinpirin jantzin naiz gorko ziteko, Santa Mañako feste parako, motoztiritsi gera lokatzez lepo, da plazan harik ez dago. Ba hause giroa Miruak sortu duena, bere, disko eta esango nuke lan kontzeptual honetan Miruenea izenez, eta Miruenearen, iruditeria, estetika eta beste hainbat kontzeptu ere oso landuta dituzten horretan, argitaratu du talde Tolosarrak, bere lan berria, eta gustoko dugu. Baina laizter puripurian tartean murgildu behar dugu, tortarako Imanol González Gurutxagaren laguntza ere beharko dugu, ze egia da doinu hauek altxatzen digutela pixkat aldartea, baina giroak berriz pixkat makaldu. Bueno, lantakin gomendioak ikusteko. Hori da, ekaina pixka bat goibel abiatu da, eta zuek mantazpian gaur arratsaldean proposamenik behar baduzue, guk baditugu zuen zatein bat telesail eta pelikula gomendatzeko hurrengo minutuetan. Goizeko 11:24 hementxe bigarren kafean aurrera goaz eta esan da bezala segituan hainbat proposamen zuekin elkarbanatu behar ditugunek. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? From starving when it comes to
Ari nintzen pentsatzen, Goiuri, June, Imanol González Gurrutxaga oso altua dela, baina ez duela sentsazio termiko hori transmititzen. Berdina kontatu naiz kamera piztu diozun momentu. Beti, Imanol datorrenean pentsatzut kamera ondo ajustauta daukala, ondo enkuadratuta, eta batean konturatzen naiz, kopeta baino gehiago utzi dela moztuta, eta berrajustatu behar izaten dut. Imanol González Gurrutxaga, egunon? Egunon. Hoi da, esan barra uket, nire egunerokotasuna igualez, baino... Askotan pasa zaizun zerbait. Bai, aspaldin ez banaizion lagun batekin, baten gertura ezait, esate, joa, zintzea. Eta... Asiran, grazile ez demos, porque esaten nuen, bueno, pues igual hasi naiz pixkat, guandik adina daukat azteko, ja ez daukat adinik azteko, guan ja berak anijoa, bueno, guandik ez dut uste hasiko naizenik, baina mendi ja berak hasi beharko nintzeke. Orduan, claro, nik uste dela, sensazion termika de... Sensazion termika azaldu beharko dugu entzulei. Claro. Agian. Imanolek erabiltzen duela sentsazio termikoa parekotasun bat edo horrelako zerbait aipatu nahi duenean, ez? Bai. Baina bera ez da temperatura zari. Ez. Ez duke ikusten du... De hecho, ez. Ean ikusten du ume bat, ez dakit, parkean jolasean, eta berak esaten du, ume horrek sensazion termika 5 urte. Osea, ez da temperatura. Batzuetan da adina, besteetan da sensazion termika poloniarra. Horrelako kontuak. Bai, horrela, ez dut azalpen gehiago ez duela behar, ez ondo lertzen dela horrela, edo zertarako balio du. Imanole gauke, sentsazio termikoa, 168koa. Eta nortuko du, 86, ez dakit. Aspaldin ez dela nortu. Beti berdin esatet, baina nortu harren hau. Bakizu, bizitzan dagoela momentuat gorak egiteko, eta gero diote beste berak egiteko. Eta gero goizean goiz, neurtzen duena norberak, eta gauetan neurtzen duena. Asko aldatzen da, hori bazen egiten. Bai, oso aldatzen dela bai, noski. Baina, bueno, neri asko ez, Buruan pixkat arrarosun natuit, baina nebazo amabitan neurtzea. Amabitan, neurtzea. Hauz, unik norra gehiago atematen du, indarrak neurtuko dituzte guerdiko amabietan, bigarren kafeko kidek. Aizue, proposamen mordoa daukagula zuekin elkar banatzeko, eta ez da egin ondik hasiko garen. Imanol hasiko da? Beti nire hasten naiz. Hasta ia bera. Imanol ez da hasiko, ze bere trailerra ez ditin horrek pasa. Bai, edukiak egunerako izarako karpeta. Entzuleok, hemen, gure sekretu guztiak badaukago edukiak egunerorako izena duen karpeta bat, bigarren kafeko bideo eta edukiak eta audioak eta hor uzten ditugun pres, ordenagailu guztietan eskuragarri. Nahi duzu, 4,8 mega, gaur goizeko 9:54 Ados, orduan besteren falta zait, baina ondo dago. Bai. Ni gaur... Elephant Man izena du, Imanolek proposatu. Hala, spoiler. Bueno, trailerra bilatzeko beharko du, ba? Ez badakit Elephant Man bilatzen ari zela, baina ari nintzen konturatu nahian zein dan falta zaidan orduan. Falta zaizu, The Residence. Baina hor dago. Baina, karo. Oso ondo ari zarete, Imanol... Ni gaur trampa pixkat, badakit sekzio hau dala puri-purian, gomendatu behar dala momentu enten pilpilean edo jendearen ahotan. Bueno, hori da Goiurik zarri duen zerbait. Barkatu, ze esan nahi du puri-purian? Barkatu, konversazio behuki dugu, entzulio badakite ez da behi dagoeneko. Listo, jarraitu, Imanol. Orduan, ni batzutan astelenetan gelditzen naiz, eske, igual aste buruntan ikusi ditut bi pelikula bat txekoa 1985 eta gero beste bat japoniarra, eta ezin dut hemen gomendatu. Erori zaizu pixkat kulturetismoa baino. Bai, bueno, pixkat norbaitekin behar du baita. Gero etzela gizon bigote duna. Ez, hoi da. Opa! Gizon bibote duna balkago Imanol. Baten ebazu itzengo dugu. Ola egin ziartek plazaratu dula hausnarketa hori, baina guk hartuko dugu nahi badezue. Vale. Orduan, kontua da, Donostiko Príncipe... Nik gauza esan izute, Olaiak azaldu zuen hortan, gauza bakarra ikusi nuen sobran, eta zen nire bizarra. Ze sentitu nintzen erabat bigote dun. Ez baino, gero baita, ez dakit beak Instagramen aipatu zuen edo programa bertan esan zuen, eta dela, gizon bigote dunak bigoteekin, oza, bigoterik gabe, eta bigoterik gabeko, oza, ez bigote, bai, ulertu da. Bigote dunak eta bigote dunak izan gabe ere. Etzuen aipatzen... Eta bizardunak ere aipatzen du zerbait. Garbik eta falta puntu bat. Identifikatuta sentitu zara horrekin? Ez, a ber, esan zuen guztiarekin nintzen identifikatu, baina, bueno, ezkarasiko, nik ez ditut mesperinak egiten eta ez tegizeta. Orokorrean, ni bigote duen sentitu nintzen. Bai. Eta higienerekin ere,
ez, baina egia da, bizarra eta bigote aukitzeak sortzen duela, bueno, balako higiene, deituko dugu higiene disfuntzionala. Ze muturra askotan garbituta ere, segon zer janduzun beti egongo da hor arrastoren bat bizarrean. Bai, entzuleok, barkatu, gizon bizardunok, bizarra garbitu egin behar da. Baina ez, goizean etxerik ateratzakoan, bizarra garbitu behar da maiz. Jendeak oso no garbitza ditu, Bai? Bai. Batzuk bai, batzuk ez zute garbitza. Txindonek zer ikusi dauka pelikularekin? Ba, ezagit. Ez jera iritsi pelikulara oraindik. Barkatu, nahi gabe moztu diogu 8.000 aldiz. Bigote duntasuna Junek plazaratu du. Ez, barkatu. Imanolek plazaratu du bere burua deskribitu momentuan. Baina, bueno, Imanol hasi. Pelikula txekiar bat 80ko hamarkadakoa ikusi nuen asteburuan, gero japoniar bat zera eta. The Elephant Man. Bai. Ordun, kontua astelenetan sufritzen dut pelikula batek hartzeko, eta gaur gomendatu behar dizuet zineetan dagoen pelikula bat, baino ez dana 1900 eta 80 urtekoa dana. Zuzendaria David Lynch eta pelikula da El hombre elefante. Honekin baita bizkat errebindikazioa nahi nun, gaur egun plataformak eskura ditugula eta dauzkagula gure eskura pelikula pila bat gaur egungoak, oen dela 20 eta 50 urtekoak, eta beti mugatzen gehala, edo uste jartzen dugula muga mendik 10 urte, oen dela 10 urteko pelikuletan. Eta, batzutan baita ondo dagoela zineetan pelikula zarrak berriro ekartzea, eta nire gomendioa izan da hau. Pelikulak kontatzen du malformazioak dauzkan pertsona baten historioan, 19. Mendeen egontzan gizon baten benetan gertatutako historio bat, eta egizan da oso, nahi asko gustatu zaiten, bere garaien ikusi nunen, aste hontan jongo naiz zinea ikustea, hemen gomendatzen duten jende hauekin godun bezala, eta bai da, proposamen nahiko interesgarria, txuri beltzezko pelikula bat, David Lynchen esango nuke pelikula normalenetako bat, orduan David Lynch zuzendarian pelikulak ikusten hasine baldin badezu, hasiera oso interesgarria. Eta oso pelikula bibote duna, protagonista guztiek bibote da dramatia. Bigote desinte daude. Hauxe ba Imanolen proposamena, The Elephant Man, non ikusi daiteke The Elephant Man, YouTubeen igual? Bez, baino, zinetan, baino plataformetan seguro baietz. Eta YouTubeen igual egongo da, baino, nahi baldin badezute kalitate oso onen ikusi zinetara joan. Ados? Imanol zinemaren aldarrikapen egiten eta inigo proposatu. YouTubeen ikusteko. Pirateatuta ikusi daiteken. Hau da marka. Bai, badaukaula. Itxura dauka YouTubeen egongo dela. Gorkak dio, 1000. Festarako berak bizarrak enduko duela. Zenek? Gorkak. Bizarrik gabe ez altzin duan ikusi nik Gorka larun batean. Atrapa egiten saiatu da. Primizia bezala saldu nahi izan digun Luka eta, bueno. Oraintxe zalantza daukat, baina Gorka esan egia, ez alduzu bizarra dagoeneko kendu eta hemen ari zara. Igual bigotekin dago, ze bigotea erabiltzen nahiko maiz ibil izan da, ez? Tegit banik harrapatu ote dugun Gorka. Tira, The Elephant Man zinemaretoetan izango da datuzen egunetan, ekainaren 5 Printzipe zinemetan esaterako arratsaleko 8 gutxitan, hortxe Imanolen proposamena, nahiago baduzuen oski, zinean ikusi, eta ez YouTubeen markatuko egiten zuleak. Venga, nire proposamenarekin egin dugu aurrera, ze uste dut pixka bat... Zinema giroan baita ere. Ez, hau plataformetan dagoeneko. Ez baina pelikula bada. Bai. Eta Junek telesail bat proposatuko du, eta nik beste telesail bat. Ados. Igual Imanolek ikusi duzu, Goiori ikusi duzu pelikula, ¿esta? Bai. Quando tu, parlando, pareces una santa. Mi hai baciato di nascosto. Un misterio. Tú puedes tenerlo todo, sin decir ni una palabra. Era già tutto previsto, anche l'uomo che sceglievi. ¿Quieres saber en qué estoy pensando? No, porque ya lo sé. Dime en qué estoy pensando. En todo lo demás.
Paolo Sorrentinoren azken lana, Partenope dagoeneko plataformetan ikus daiteke, Filmin plataforman ikus daiteken pelikula. Egia esan, ez dut baiezatu beste plataformetan ere ikusgai dagoen, uste dut Filminek duela gurean ikusteko moduan soilik, baina akaso... Irurok begiratu behar dezue? Bai, iruro batera. Movistar Plusek ere badauka. Eta Apple TVk. Baina Apple TVk ordainduta, ez da? Ez Prime Videok ordainduta. Extra ordainduta. Beraz, plataforma desentetan daukazue ikusgai, ia denon eskura. Zer esan pelikula honen inguruan? Gauza asko, zuk Imanol ikusi alduzu? Ez, zuko Juri bai. Bai. Bueno, lehenik eta behin, pelikula gomendagarria dela. Nik horregatik ekarri dut, gomendatu behar delako, o gomendatu nahi dudalako. Niri eraman hau Sorrentinoren La Gran Belleza edo La Grande Beleza pelikula hartara, pixka bat mugarri izan zen pelikulara, autoestetikoari dagokionez, mantentzen du pixkate, ez dakit, igual, Fue la mano de Dios pelikulak ez duen aurreko estetikatik gehiago. Niri iruditu zait, biak elkarrekin ikusi behar direla. Ez da La mano di Dio, ez, Napolin gertatzen den pelikula, eta Partenope baita Napolin gertatzen dela, iruditu zait, egiten duela hola, saga bat izango belitz bezala, biak elkarrekin, la saga napolitano bat. Bai, badu napolitanismo hori gira. Ordunik, bai, giroa, ez diozu zukartu estetika... Niri estetikan gehiago eraman hau... Beste batzuetan, bai. Una Grande Beletzara edo, ez da egin honan italianoz, La Grande Beleza edo. Gehiago hortik, zein da pelikula honen arazoan ere ustez, gidoiak katakrak egiten duela pixka bat. Nik beste arazo bat ikusten diote. Zuzendaria, Paolo Sorrentino, asko maite dugu. Pelikula honetan, dago, agian pixka bat obsesionatu egi Celeste Dalla Portaren gorputzarekin. Bai, hori ere aipatu beharrekoa da. Kontua da, pelikulan gai zentraletako bat badela emakume baten edertasuna, ez? Baina, agian, niri gehiagizkoa egin zitzaidan aktorearen eskotearen planoak gehiegi. Eta hori, ja, aestata La mano di Dion ere gertatzen zen. Hau da, edertasunari buruzko pelikulak egiten ditu Sorrentinok. De Jauzekin ere, Baita. Beste olako espa superpro hartan zintzen protagonista. Bai. Keaton. Ez, oso aktore emakumezko ezaguna. Rachel Weisz. Rachel Weisz, segura? Keaton da, baina protagonista. Bai, Rachel Weisz. Beste izen manuken nik buruan galdutan nengoen orduan. Eta La Grande Beletzan edo La Gran Bellezan ere hori egiten du. Beraz, bada pixka Sorrentino. Egia da kaso honetan, pertsona bakarrean, protagonistan, igual inoiz baino gehiago. Hori da. Keaton izan dut eta Kane da, Bai, Michael Caine eta... Harvey Keitel. Zakit nola esatea no. Harvey Keitel. Bai, Keitel. Balekotzat emango dizugu. Bai, ez nik horre emakumearen paper hori egiten zuen aktorea zari nintzen. Badauka Sorrentinok hori. Badauka niretzat pelikulak hori. Gidoi faltatik, pixka bate nora ezean doan sentsazioa daukan gidoitik. Baina, bada pixka bat Sorrentino hori ere, ez? Enuk esango Sorrentinoren pelikuletan oinarria inoiz gidoian edo traman dagoenik, akaso bai dialogoetan, nire asko guztien zaizkit bere dialogoak, eta beti uzten dizkizute 10-12 lerroburu hortxe pixkat pelikula definitzen dutenak. Kaso honetan protagonista badago tematuta antropologiarekin eta erantzunekin, galdera guztientzat erantzun bat izan beharrarekin, eta baditu erantzun asko eta eraberean baterez, eta hor badago pixkate osnarketa filosofikoago bat, azpian, baina pelikula da hain ederra estetikoki, hain ederra montai aldetik, hain ederra banda sonora aldetik, barkada kiokeela, nire ustez, hori, gidoi aldetik pixka bat galduta dagoenaren sentsazio hori, momentu batzutan, esango dut, aspergarri xamar gertarak izunak eran. Erritmoa, lehenengo erenean.
Hasieran. Bai, niretzat hasieran egin zitzaidan ez nuen erritmoa ulertzen. Hau da, ez zuela aurrera egiten, ez zegoela arku dramatikorik. Lehenengo eren osoan ez, lehenengo erena iristen dan momentuan. Ez hasieran, niri hasieran. Bai, niri sentsazio ematen dit pelikula hasten dela, abiatzen dela, baina gero momentu batean erori egiten dela. Eta berriro doala berrera ikitzen. Baina bai, pixka lehenerenaren mugarrian ikusten dut nik hori, ez hainbeste hasieran. Hasieran, protagonistaren jaiotza, pixkate Napoli inguruko estetika eta bizimodu hori, bapatean 18 urteko saltoa dago, ez, 78 goaz, Partenopek protagonistek 18 urte ditu, hasten dira trama batzuk agertzen hor, ez dakit, ni hori izan beste. Baina... Ia bete batzuk pasa dire, genetik agian berriro ikusi berko nuke. Ritmo falta edo ritmoa pixkat ulertzea kostatzen denaren hori, hor dago eta 2 ordu eta 10 minutuko pelikula bada, eraz pelikula luzea da, baina inda estetika ederra, inda visualki ez dakite... Maximalista da. Bai, erabat. Eta era berean, badauka Sorrentinoren batez ere horra dos nago, nola italiano, zuela mano de Dios? A estata la mano di Dio. A estata la mano de Dio agertzen den Sorrentino pixkat realistago bat, pixkat Fellini eta zine klasiko italiarrari referentzia gehiago egiten dizkiuna, niretzako hemen hori oso presente dago, ez ditut rebisatu, atzo bertan ikusi nuen pelikula, baino esango nuke Pasoliniren estena batzuk pixkatola badaudela forzatuta, behartuta, bilatuta, horla omenaldi modura, eta hori pixkat bere aurreko pelikulan bazegoen ez hainbeste akaso iraganeko pelikula haietan, ez? Niretzate de Jaoz edo La Gran Belezan etzen hain hain evidentea behintzat zine italiar eta bere referente izan diren zuzendari hoiekiko omenaldi giro hori, nik honetan hori gehiago ikusi dut. Beraz, pelikula egiten da oso interesgarri, egiten da mamitsu, nahiz eta momentu batzutan hori, gidoian pixkat galduta zabiltzan eta ritmoa pixkat dantzan daukan. Beste osagai batzuko oso interesgarriak direlako. Plataforma gehienetan daukazue ikusgai, nik filminen ikusi dut, baina esan dugun bezala beste hainbat tokitan ere ikusteko aukera baduzue. Partenope, Paolo Sorrentinoren, duela hilabete batzutan estrenatu eta plataformetara duela gutxi heldu den pelikula. Era già tutto previsto, anche l'uomo che sceglievi, e il sorriso che gli fai mentre ti sta portando via. Ho previsto che sarei restato solo in casa mia e mi butto sopra il letto e mi abbraccio il tuo cuscino. Non ho saputo prevedere. Nola izan da beste honek? Beste honek izan du, era gia tutto previsto. Ricardo Coccianterena. Eta da, pelikularen momentu haundi eta gorako horitako batean entzuten den, eta nolabait protagonistak dantzan eta pasioan kokatzen dituen abestia. Goizeko 11:40 minutu ditugun honetan, June Goiuri zein da zuen proposamena, norontzi egingo du? Venga, nik gomendatuko dizuet, ez dakit gomendioa, ala ez gomendioa den. Baina kontatzeran ator behintzat estrenatu egin dela, eta pentsatu dut, ona ekartzea ona izango zela, ze aurreko denboraldi eta zere hitz egin genuen. Beraz, banator, oraingoan ere, And Just Like That, telesaiarekin. There's nothing like summer in New York City. New York City girl. Alet pixkat espoilatu ego, Juri. Ez telesaia, baiezkoan eta ez ezkoaren arteko lotura.
Nere iritziak espoileatuko dituzu? Bizkit iritzi kolektibo bat eman nahi dut. A ber, bota? Nere lagun enologo espainol batek, ondo espainiarra gainera, esate zuen txakolia soilik edantzitekeela abertzaletasunetik. Onartu behar dut hori duela 15-20 bat urte esaten zuela, txakolina ardo, nolabait, ez dakit, basatiagoa zen hartan, gaur egun txakolina ardo txuritik askoz bertuago dago, eta oso ardo kontrolatuak dira terminologia enologo horretan, ez? Baina, berak garai hortan hori esaten zuen, argudiatzen zuen pH-aren maila, eta ardoaren zahartzaro eskasa, eta oso ardo gazte, eta rebeldea zela, eta bueno. Uste dut, and just like that, soilik ikus daitekela nostalgiatik. Baliteke, nostalgia... Begiak garbi ditu norbaiti ezin zaio saldu. Ez noski, nostalgiatik du, baina ala delako, hau da Sex and the City, Sex on Nueva York telesaiaren, urrengo etapa modura esango dugu, pixkate, entzuleak kokatzagatik Sex and the City ezagutuko ziurrenik, 2000ko hamarkadaren bueltan HBO-k eskaini zuen telesail bat izan zen, Nueva Yorken girotua, eta 4 emakume protagonistatzat zituena, orain urte asko pasa dira, eta orain asko zelduagoak dira emakume hauek, baina telesaila sortu dute kontatzeko non dauden, guk ezagutu genituen, 30-35 urte zituztela, eta orain, 50 urteren bueltan, zertan ari dira emakume hauek, horixe kontatzen du And Just Like That-ek, eta noski telesail hau eginda dagoela Sex and the Cityrekin gozatu genuen entzat. Era bat, bai. Eta nostalgia horretatik, eta pixka bat, gustoko duzun pelikula bat bukatzen denean, eta pentsatzen duzunean, jakin nahi nuke nola jarraitzen duen honek, ez? Pixkat hortik, eta estrenatu zen ostiralean, And Just Like That izan hau telesail honek, And Just Like That-en 3. denboraldia ostiral honetan estrenatu da, eta, hortxe jarraitzen du pixka bat, aurreko denboraldien kontua, hortxe dauzkagu protagonista bezala, Carrie, Miranda eta Charlotte, eta gero beraien inguruan batzu diren beste pertsonai berriak ez zirenak existitzen telesaila originalean, baina hortxe daudenak. Hori, And Just Like That jarraitu ez duen arentzat entzuleok, eta Sex and the City jarraitzen zenuten ontzat, bigarren etapa hau agertu denean Samantha ez dagoelako. Hori da. Bai. Beraien bizitza erreletako harremana ez bide delako honegia. Hori diote Kim Cattrall eta Sarah Jessica Parker ez direla oso ondo moldatzen, diru kontuak ere omen daude tarteko, eta orduan Kim Cattrall ez da agertzen telesailo honetan. Baina besteak agertzen dira, eta horixe kontatzen digute, aurreko denboraldian ikusi genuen, spoiler egingo dut, haien ez baduzu bigarren denboraldia ikusi, beraz, estali belarriak, aurreko denboraldian erabakitzen zuten Carrick eta Aidanek. Nola estaltzen ditugu belarriak, ez dakit nola egin? Hola. Txin, badakit nik nola egin dezakedan. Hori da. Baina zuk ezin duzu hori egin ez? Ni berentzait. Bale. Orduan ez dut kontatuko egin. Bai, kontatu. Nik ez dut entzun naiz, justu bigarren denborari ikusten ari naiz. Bale, ez entzun, Ez entzun. Carrick eta Aidanek erabakitzen dute 5 urteko etenaldi bat egitea beraien harremanean. 5 urte. Ontaz, luze eta zabalitze egin dezakegu, ez dauka bat ere zentzurik bikotarreman batean 5 urteko etenaldi bat egitea. Eta orduan, 3. denboraldi hau hasten da, etenaldi horretan, Carrick etxe berri bat erosi du, eta, bere bikote den nahi den, beste hiri batean bizi da, 5 urteko etenaldi honetan. Listo. Horixe spoilerra inigo, bueltatu gurera. Bale, bakizu ez pasadan? Zer? Musika jarri ez. Nik justu kontrola egiten dugun mailean, ni hemen dagoenean, edo goiure dagoenean, badago aukera bat preskutxa egiteko, ez? Beste kanal bat entzuteko, gainontzeko programa guztian martxan dagoen bitartean. Eta jarri dut preskutxan, musika. Eta ziaurako musika meditatibo bat, eta nik oraindik zerbait entzuten nizuen, da orduan hasi naiz egiten, eta batean sentitu naiz mantra baten barruan, oso ondo. Bale, spoilerra egin duzu, jarrai ezagun. Kontua da. Gidoi aldetik askoz txarragoa dela telesail berri hau, telesail originala baino. Baino askoz. Pertsonaien, inkluso, antzesteko modua ere, ez dakit zer gertatu den, baino askoz txarragoa dela, pentsatzen dut gidoiarekin zerikusia duela, gidoia txarra denez, beraiek ere nola antzesten duten, pixkate iskaxago. Edo, hori dirudi behintzat. Dena okerragoa da. Baina,
nostalgia balin badukazu, eta telesail originala gustatu balin bazitzaizun, hemen ere kontatzen dizkizute gauzak, eta orduan engantzatuta jarraitzen duzu. Zer daukaguna and just like that? Arropa, zoragarria, outfit zoragarriak, edertasuna, eta oraingo honetan, 3. denboraldi honetan, sekulako etxe eder bat. Etxe eder bat agertzen da, berria, eta nik ja etxe hori ikusteagatik, soilik, ikusiko nuke, telesail osoa. Beste zerbait ona, lehenengo atala bakarrik eskaini dute, ze hau astero estrenatzen da atal bat, ostiralean estrenatu zen lehenengoa, ostiralean urrengoa, kontua da, hala uste dut behintzat, bai, nik atal bat bakarrik ikusi dut behintzat. Eta kontua da, 3. denboraldi honetan, ikusten dio dela Nueva Yorkek hiriak berak berriro protagonismo gehiago duela. Eta aurreko 2 denboraldietan egian galduta zegoela elementu hori, Nueva Yorkeko elementu hori, eta orduan berreskuratu dutela, eta hori, alde ona iruditzen zait, eta horixen ere gomendioa, 3. denboraldi hau, and just like that telesailarena. Do it now, you know who you are, you feel it in your heart, and you're burning with ambition, but first... Eta saioaren azken txampan murgilduta, baina denboraz, gauzak behar bezala azaltzeko, niri egiten didazuen bezala, Jun horremateten proposamena. Nik ekarriko deten proposamena, lehenengo gauza, jokuak edo mai jokuak guzan zizkizue. Bai. Cluedo nibilizazten noiz bait. Bai, baina beharko nuke desblokeatu nola den, badakit ibili naizela. Entzuleentzat, ezakizu zer den Cluedoa, berez eriotza bat egonda, eta zuk asmatu behar dezu, zegeletan, ze herramientarekin, eta zeinek hilduen, hildakoa, zein izan den hiltzailea. Eta nik ekarri deten telesaia pixka bat horrela da. Bai dauka Cluedotik, eta dauka Knives Out pelikulatik, edo, Puñales por la espalda pelikulatik. Telesaiak izena du The Residence, eta dago Netflixen. 8 kapituluko telesaia da, eta kapitulu bakoitzak 50 minutu edo irauten ditu. Eta kontua hori da, etxe zurian kokatutako telesaia da, eta batean langiletako bat hilda agertzen da. Did anything unusual happen? Other than my boss dying? Other than that, yes. That's Cordelia Cup. She is the best detective in the world. Where's the body? Oh, I see feet. Mr. President, this house needs to be treated like a crime scene. There may be a murderer. Orduan hori, agertzen da langileetako bat hilda, eta, han agertzen dira, ezagitzen bat polizia ezberdin, hori bastante komikoa da momentua agertzen dienean, hasten dira polizia ezberdinak agertzen, azok ez daukazu hemen ardurarik edetara, eta azkenean Cordelia Cup izeneko detektibeak hartzen du eriotzaren, hiltzailearen bila aritzeko ardura. Eta bada, emakume divertigarri bat da, baino dauzka jarrera pixkat arraroak esan daiteke momentu batzuetan, da oso hegaztien maitalea, orduan noizean behin agertzen da hegaztiai begira eriotzaren inguruan gauzak galdetzen ibili beharrean, edo pixkat horrelako momentu komikoak baditu, eta telesaia gehien bat bada, Cluedo bezala, doaz gelaz gela analizatzen gela bakoitzan zer gertatu den, pertsonaz pertsona analizatzen pertsona bakoitzak zer egin duen momentu oro, zer eukizezaken hildakoaren aurka eta zerez, eta pixka bat, izten du etxe zuria, festa bat gertatu den momentuan, eta pasatzen dira bere aurretik festan bertan egon diren pertsona guztiak, edo garrantzitsuak dien pertsona guztiak, eta goaz ikusten pertsonaia bakoitzaren historia bera, eta nola detektibea dijoan lotzen, honek mehatxatu du baina agian badauka, edo ez dauka, eta egia mehatxu asko gertatu direla pertsona horrekiko. Eta bada telesail bat azkar ikusten dena, esango nuke, naiz eta 50 minutuko kapituluak izan, erraz ikusten diren kapituluak dira, uzo adu bada Cordelia Cup pertsonaia egiten duen aktorea, eta erabat gomendagarria.
Goiuri badakit ikusten hasi zarela. Ikusten hasi naiz, oso divertigarria iruditzen zait. Niri badakizue komentatu izan dut hemen askotan horrela misteriozko telesaiak eta asko gustatzen zaizkidala, berez hemen badago, ez? Jakin nahi duzu nork hilduen pertsonaia hori, eta badago hemen arduradun bat ari dena ikerketa egiten, oso divertigarria iruditzen zait. Kontzeptua asko gustatzen zait. Pixka bat, une batzuetan egin naiz agobiatu. Pertsonaia gehiegi daudelako. Hau da, hau ez da, pelikula batzuetan agian dauzkazu bost susmagarri, eta zu zaude pentsatzen, en plan, nori, bost hauetako nor ote da hiltzailea. Hemen pila bat pasatzen dira bere aurretik, pila bat, claro, zuek pentsatu dala etxe zuriaren barruan, orduan etxe zuriaren barruan dauden langile guztiak, sukaldaria, postreak egiten dituena, dela zerbitzaria, dela jardineroa, Bai, orduan egin zait, une batzuetan, ez dut bukatu oraindik, baino aria jarraitzeko eta pertsonaien pixkat bakoitzaren deskribapena eta izena eta lana eta dena hori lotura horiek egiteko nire buruan, pixkat zaila egiten ari zait, hori, pertsonaia gehiegi direlako, baino egia da zuk esaten zenuena, etxe zurian gertatutako hilketa bat balin bada, ala beharrez jende asko egon behar du, etxearen tamainere garrantzitsua da, ipatzen dute, 127 gela dauzkala etxe zuriak, eta orduan, joaten direla, sukaldera banoa bera, beste gela batera, beste leku batera, eta orduan gauza asko ari dira gertatzen aldi berean, eta une batzuetan egin zait, horrela, input gehiegi dauzkat, eta egia zen, gozatzen ari naiz, baina hori, ikusten dizkiot horrelako gauzatxoak, baina oso divertigarria da, eta benetan gustatuko litzaidake Knives Outeko Benoit Blanc detektibea, The Residentzeko detektibarekin lanean ikustea. Humore aldetik eta oso ez egit oso divertigarria izan daiteke. Hori da sentxaza, baina begira ikusten ari naiz, eta batzuetan puri-purianeko zuen gomendioak jarraitzen ditut, horixe nire gomendio. Netflixen dago. Zure egia kantu honekin amaituko dugu gaurko saioa, Olatz Salvadorrek Imanol González Gurrutxagaren Nigandik filmerako egindako kantua, eta gerora, Olatzen bigarren lan luzean, disko puska honetan jaontzen kantua. Kantu honekin agurtuko dugu, hau aldiskotik, esan da bezala. Gaurko saioa, Juno Romatiti barguren, datorren astelener arte? Astelener arte. Datorren astelenean bi itzordu dauzkau. Datorren astean bi itzordu dauzkau. Bai, gordeta ditut diak. Imanol González Gurrutxaga, ez da ginoiz arte, baina izan ondo. Agur. Goiuriz izarandia bihar arte. Agur. Entzuleok bagoaz informazioaren txandamen naiz irratian, gu bihar, goizeko 10:05 hemen izango gara zuekin bueltan. Aio. Arakalak dauzka agerian, agertu nahi ez duen aurpegi